guztira begiratzen denean, bea saltzen da. Eta be horiek. Eta horrekin ardura ez. Batzutan hitz dut hori. Gu gehala be horiek egon dielako ez. Beti esaten da. Aurrekoak zesango diez ez. Eta altzar txiki hori eskun tartien daramatzazu eta gaurko egunetan nola izaten da. Jaiak, jende ezagunak. Antonio Medina Beitea Gazbe, kanta eta dantza Jesusen aurrean eta Maria Lagun.